eta batik bat nora joan nahi dugun behar dugu adostu denon artean. Gu bezalako herri txikientzako, oinarrizko kontuetan batasuna ezinbestekoa baita. Eta zatiketa baimendu ezin dugun luxua. Batasuna herriaren bihotz taupada indartzeko. Batasuna Euskal Herriaren etorkizuna nolakoa izango den Euskal Herritarrek erabaki dezaten. Euskal jendarteak bere aniztasunean erabakimen osoa izan dezan. Batera, baikara eta indarra badugu. Eskerrik asko.